izango naiz eta zerra bat erabiliko dut. Etorkizunerako zelan bide aukeratu duzun ezadazu, erabiliko duzun tresna esango didazu. Ni ilea pantzailea izango naiz eta guraizeekin lan egingo dut. Etorkizunerako zelan bide aukeratu duzun ezadazu, erabiliko duzun tresna esango didazu. Ni igeltsero izan nahi dut eta pikatxoia eta pala erabiliko ditut. Etorkizunerako zelan bide aukeratu